Hop! Kaixo, Gabon! Jepa Gabon! Gaztea sariak eman behar ditugu. Azken urte honetako gazterik onenak saritu nahi ditugu. Bueno, dakizuen bezala joan den urtean egin genuen lehen da bizikoz gaztea sarien banaketa, aurten ja bigarren edizioa dugu. Gainera, hautagaiak guk izendatu ditugu, guk emango ditugu sariak, baina gero zuen Euskadi Gazteko entzulen botuen arabera goraipatuko ditugu batzuk. Bueno, badakizue guztira 8 sari ditugu hemen banatzeko, sari egitarako izendatuak gainera hortxe ditugu, eta esan barrik ere ez, irabazleak ere bai. Baina oraindik inork ez daki zeintzu dian irabazle horiek. Hori da orain hemen jakingo duguna eta. Eta gaur festa honetan faltako ez den zerbait musika izango da, kolore eta animazio pixka bat jartzeko. Gure irratian Euskadi Gaztean falta ez den bezalaxe. Eta hasteko hemen Donostian bertako talde bat. Azken aldi honetan arrakasta handiz dabilen taldea gainera. Zalantzari gabe urte honetako talderik arrakastatsuenetako bat. Eta horren lekuko lehen diskonekin saldu dituzten 250.000 ale. Bueno, Gabon, hemen zuekin gaur zuzenean eta hau hasteko La Oreja de Van Gogh. Yo voy a despertar y despiértate.
Eskerrik asko, Amaia, Pablo, Aritz, Donostiako La Oreja de Van Gogh taldekoi. Izendatuta daude, gero ikusiko dugu. Lehen biziko gaztea saria banatzeragoaz, eta da kirolari onenari gaztea saria. Eta ez du aparteko esplikaziori behar. Bueno, izendatuak zeintzu dian esateko. Eta gero sarian nork eraman behar duen horren berri emateko baitere, gurekin Ruth Martínez daukagu, telebistako aurkezle eta Izarra. Venga, txalo fuerte, berari. Gabon, Ruth! Ongi etorri. Gabon guztioi, mila esker, zuen txaloengatik. Bueno, niri egokitu zait gaur gabeko lehenengo saria ematea, kirolariari. Kirolari gaztea saria 89. Eta sari hauek, sari hau merezi duten izendatuak hauexek dituzute. Zibori, Berruet eta Azkoitia. Alabez taldeko jokalariak. Realeko belar gaineko hokei taldea. Eta Ruben Beloki pelotaria. Eta gaurko kirolari gaztea saria, ez dakit betaurrekorik gabe irakurtzeko gai izango naizen, baina Ruben Beloki! Hopa! Hopa, Ruben! Hor dago. Hone partiduak ez ditu frontoian bakarrik irabazten, Zorionak. Bueno, eskerrik asko Ruth, zuri ere. Zorionak, Rubeni eskerrik asko Ruzi, orain bigarrena banatzeragoaz. Bueno, listo. Hain zuzen ere lehen da biziko saria eman dugulako ez, eta hori, zorionak bi hoiei, eta baita ere zorionak hemen izendatuta zaudenei, zezede Montrez, zorionak emateko modukoa da, izendatuta egotea bera ere. Bigarrenarekin goazela, musikan berria da orain datorrena, eta honekin urte honetako haien burua ezagutara eman duten talde edo bakarlariak goraipatu nahi ditugula. Martxelo Rubio aktoreak emango digu, kasu honetan izendatuen berri, berak esango digu irabazlea zein den, Martxelo Rubio gaur hemen sari emale, eta Leicester pelikula baten protagonista gainera. Jone, sube al cielo, aurki primea. Aupa, Martxelo. Ongi etorri. Bueno, musikan berria gaztezaria guazen nora ezean eta la oreja de Van Gogh. Orain, guazen. Guazen irudiak ikustera. Aurrena guazen. Irudiak? Guazen. Nora ezean. La oreja de Van Gogh. Bueno, eta talde saritua La Oreja de Van Gogh. ¡Toma! La Oreja de Van Gogh. Aritz eta Amaia dira hoiek. Bueno, primero, buenas noches, muchísimas gracias, porque entre todos habéis hecho que nos den este premio a nosotros. Es algo que aquí en la tierra, sobre todo, nos hace muchísima ilusión. Y muchísimas gracias, de verdad. Y gracias a Euskadi Gaztea también, que nos encanta. Gracias. Zuei eskerrik asko. La Oreja de Van Gogh. Eskerrik asko.
Bueno, hasi gara ja, Kaos Etiliko taldea Laster izango dugu hemen, sari batetarako izendatuen artean, baina orain hemen zuzenean. Kaos Etiliko zuekin hemen eta... Kaos Etiliko eta su falso mundo! Venga! Falso y embustero, ya me lo dijo mi buen amigo Pedro. He visto violar sin más preocupaciones, así que ahora tú no me toques los cojones. También he visto matar a tu amigo por un poco dinero, acribillarlo a tiros. ¿Quién pagará otra víctima inocente? Sal a la calle, pregúntale a la gente. También he visto matar a tu amigo por un poco dinero, acribillarlo a tiros. ¿Quién pagará otra víctima inocente? Sal a la calle, pregúntale a la gente. No me importa lo que dicen, ya lo demuestra nuestra indiferencia. Si voy a la cárcel solo por lo que digo, que esta puta justicia sea para todos la misma. Ahora me explico por qué existe pobreza. Algunos sinvergüenzas se enriquecen con ella, mientras otros mueren de hambre y miseria. El mismo sinvergüenza con un chalet Marbella. Aquí el que manda es el puto dinero. Todos como bobos, cuanto más tengo más quiero. No quieren darse cuenta que yo no entro en su juego de todo este mundo tan falso y embustero. No me importa lo que dicen, ya lo demuestra nuestra indiferencia. Si voy a la cárcel solo por lo que digo, que esta puta justicia sea para todos la misma. Todo este mundo es falso y embustero, ya me lo dijo mi buen amigo Pedro. He visto violar sin más preocupaciones, así que ahora tú no me toques los cojones. También he visto matar a tu amigo por un poco dinero, acribillarlo a tiros. ¿Quién pagará otra víctima inocente? Sal a la calle, pregúntale a la gente. No me importa lo que dicen, ya lo demuestra nuestra indiferencia. Si voy a la cárcel solo por lo que digo, que esta puta justicia sea para todos la misma. No me importa lo que dicen, ya lo demuestra nuestra indiferencia. Si voy a la cárcel solo por lo que digo, que esta puta justicia sea para todos la misma. Kaos Etiliko! Aupa! Eskerrik asko. Bueno, gaztea saria banatzen ari gara, eta orain beste sari bat alegia. Beti gaztea saria. Bueno, beti gaztea sari honekin, beren lanbidean urte batzuk eginak izan arren, oraindik ere gazteen artean benetako gantxo duten artista edota elkarteak, pertsonak eta elkarteak saritu nahi ditugu. Eta izendatuen berri emateko, Iban Garate eta Barbara Goenaga. Veteranoei saria emateko, telebistako gazteenak. Gabon. Gure egokitu zaigu, beti gaztea saria 89 ematea. Eta, nominatuak edo, Benito Lertxundi,
Iban Retegi. Eta Atleti. Bueno, eta irabazlea Benito Lertxundi. Aupa, Benito! Iz batzuk esango izkibuzu, ez da, Benito? Bueno, eskerrik asko. Zer zango nizueke, adibidez, beste bi lehiakide nereak hau beste mezi zuten. Zuen gogoa izan da, eta mila esker. Aupa, Benito! Zorionak! Zuk ere bai. Bueno, dakizuenez, Euskadi Gaztean beti ere musika izaten da gure zatirik garrantzitsuenetako bat, ezta? Eta musikaren inguruko sari bat baino gehiago dugu guk gaur hemen banatzeko. Hoietariko bat esate batetarako, musika talde edo bakarlari onenari Gaztea saria. Eta kasu honetan musika kirolarekin lotuko dugu, saria ematera Tolosar badator, Errealeko jokalaria bera, Igor Jauregi du izena, eta atezain ezik, bestelako postu guztiak betetzen dituena. Bueno, Gabon denori eta eskerrik asko txalo guztia bengatik. Eta, bueno, esan duen bezala, niri musika talde edo bakarlariari Gaztea sarian 89 ikusten duzuenez, lehenengo hautagaia Ruper Ordorika. Eta bigarrenik, Maitxe eta Isiar. Eta hirugarrenik, Kaos Etiliko. Eta irabazlea ikusiko dugun orden. Ruper Ordorika. Hopa! Zorionak! Eskerrik asko, Danori. Eskerrik asko. Dabilen harria da berazkeneko diskoa, zorionak, Ruper. Eta orain musika gehiago, etzaki taldea, zalantzarik gabe, aurtengo sentsazioetako bat. Ea gaur zer edo zein sentsazio sortzen duten. Lau dira, Nafarroako 2 eta erdi Gipuzkoarrak ere badira. Etzaki taldea. Bueno, zergaitik ez, etzaki, venga gora!
Bueno, fuerteago, Ez zakiti taldea. Gero izendatuen artean ditugu gainera, Hauek ere izendatuta daude kantu onenari Gaztea sarirako. Bueno, orain beste historia txiki bat esplikatuko dizuegu. Lehenago hasieran esan dugun bezala, haupa, eskarrik asko, 8 sari banatuko ditugu hemen, eta horietatik 7 zuek konturatuko zinatenez, zuen eskuetan, zuen esku utzi ditugu, baino batez, eta bat hori, kanpoan utzi dugu ez genuelako inolako lehiaketetan sartu nahi. Hori da, elkartasunari Gaztea saria, eta nik uste izenak jadanik ondo azaltzen duela, ezta? Gizatasunari ematen diogun sari berezia da, eta nik uste danok dugula zer ikasi. Hori, elkartasunari Gaztea saria emateko aurten hemen gurekin, Senegaletik etorritako gizaseme bat. Kadim Fall da bere izena. Bera etorkina da, Euskal Herrian bizi da eta etorkina da. Gabon guztioi. Gabon. Eta eskerrik asko. Ikarri duzona da elkartasunari Gazte saria 89. Gazte kooperanteak. Gazte kooperantentza saria. Eta saria jasotzera datoz Amaia Karrera. Eider Rotegi. Eta Jon Arruti. Venga, txalo sorta beroba beraientzat ere. Hauek ere euskal kooperanteak dira. Eta Senegalgo etorkinak emango dio saria. Esan bezala urten orduan, eta hortxe ditu gainera kooperantetatik 3, Gaztea saria, elkartasunari emandako Gaztea saria, euskal kooperantentzat izan da. Baina euskal kooperante bat badugu momentu honetan Euskal Herritik kanpo beste hainbaten artean, ezta? Bere izena Itziar da, eta bera momentu honetan Txiapasen dago. Eta guri orain telefonoz baldima da ere, berarekin bat egitea behintzat gustatuko litzaiguke, ea posible den, ezta? Txiapasen dago bera, eta esan nahi diogu, kaixo Itziar, Gabon Euskal Herriatik. Gabon Txiapastik Euskadi Gazteko lagun guztiei. Zaiguzu Itziar, zeintzu dira antxe Txiapasen dituzuen beharrak? Zein da egoera Txiapasen? Bueno, Txiapasen egoera errepresioak geruta handiago, eta gobernun partez dana gezurra, eta geruta txarrago, geruta militar gehiago, eta herriak geruta erantzun gehiago dao zapatismoaren aldean. Orain kontsulta nazionala eginda, eta pentsatzen dira 3 milioi pertsona erantzuna eduki dutela, baiezkoa pakean nahi dutela, baino pake demokratiko bat, ez? Eta behaien beharrak betetzen, ez? Baina gobiernoak ez du nahi eta konsulta dana amainatuta dagoela esan du eta, bueno, gezur pilo bat, ez? Baina jendeak geruta indar gehiago dauka eta aurrera tiratzen nahi du, ez? Itziar, esan bezala, euskal kooperantetako bat, momentu honetan Txiapasen txalo bat, venga, berarentzat. Eta, Itziarrekin egin behar dugun elkarrizketa lapurra bukatu baino lehenago, zorionak hemendik eta laizter arte baita ere Euskal Herritik, Itziar. Ezakit, moztu egin zaigu. Zorionak Itziar, plazara Gaztea saria banatzera goaz. Eta plazara Gaztea saria banatzera goaz, eta plazara Gaztea saria zer den? Azken urte honetan, beren burua ezagutara eman duten artista, elkarte edo pertsonak saritu nahi ditu, edota bestela beren burua arrakastara eraman dutenak. Hori da, plazara Gaztea saria. Eta plazara Gaztea saria emateko 2 pilotari bildu ditugu gaur, anaiak dira, bat Asier, orain gutxi Espainia mailako binakako txapelketako txapelduna da, Elkoro, elgetarrarekin batera. Plazara Gaztea saria emateko, beraiek ere horrelako bat irabazteko adina meritu egin dute, baina bi anaia pelotari, Goizuetatik Olaizola anaiak, Aimar eta Asier. A ber, guri plazara Gaztea saria 89 tokatu zaigu, eta nominatuak dira. Iliata lagun minenak Igorre lortza ezin azkune honetan hemen zagoz
zuzen entzule oide, eskerrak benetan. Nagore Aramburu. Mezuek laburrak baina kontuntenteak izan behar. Adibidez, txuperrari hobe txapela eskuan, 1000 txistera idean dago. Horrela gertatzen, bale? Aitor, zer modutu hori? Azkeneko Tinieblas González. Bueno, eta irabazlea da Igor Elortza. ¡Aupa, Igor! Aurten Bizkaiko txapelkan jaunda jabe. Zorionak. Bueno, eskerrik asko, nahiko ordurinego ez dakiz zer gehiago esan, eta beraz horixe. Eskerrik asko. Aupa, Igor, iri! Segundu batzutan orain lasaitu egingo gara, gero segurazki berotasuna hartzeko. Ara, orain datozenak aspaldikoak dira. Urte asko eman dituzte kantu bikainak egiten, gauari eta hiriari abestu izan diote. Eta beren diskorik berrienean ere, egian edota bizitzaren ertzean bizi diren pertsona hoiek dituzte protagonistak. Bilbotik, en tu rincón, Doctor Deseo! Si lo que antes parecía amor ahora es una guerra, trincheras de silencio y rencor. ¿Quién dijo que esto es el plato mejor? La sal de la vida, ternura, color. Maldito imbécil. Si los perros tienen pulgas, los hombres problemas, y tú no eres menos, mi amor. El mar no está en calma, el cielo tan gris, el fuego que quema también va a calor. Será necesidad. Busco una luz que ilumine los sueños perdidos, que me enseñe a jugar con la locura en tu rincón. Busco una luz que ilumine los sueños perdidos, que me enseñe a jugar con la locura en tu rincón. Los perros tienen pulgas, los hombres problemas, y tú no eres menos, mi amor. El mar no está en calma y el cielo tan gris, el fuego que quema también va a calor. Será necesidad. Busco una luz que ilumine los sueños perdidos, que me enseñe a jugar con la locura en tu rincón. Busco una luz que ilumine los sueños perdidos, que me enseñe a jugar con la locura en tu rincón. Doctor Deseo taldekoak eta beren kantua En tu rincón. Beren diskorik berrienean dator. Hay cuentos aún por inventar izeneko lanean.
diskoak horrexek ematen digu urrengorako pista. Orain datorrena, Gaztea saria, bueno, esanguratsuenetako bat segurazki, disko onenaren Gaztea saria. Eta horretarako, igaz, musika talde eta bakarlari onenari Gaztea saria irabazi zuen Zutagar taldeko abeslari gitarra jole eta liderra Aitor Gorosabel aurten bai! Apa, eskerrik asko eta gabondan hori. Bueno, ya. A ver, disko onenari Gaztea saria 89 nominatuak. A ver, Bilbao, 00 orduak, Kepa Junkera. Bai, Kalambreak, Osategi. Eta Lurgazian ametsak ereinez urtz. Bai, eta sariaren irabazlea, Kepa Junkera, Bilbao 00 ordu. Aupa, Kepa! Eskerrik asko. Zuri! Aupa, Aitor, eskerrik asko. Euskal Herritik kanpo ezagunenetako bat, ez da? Bilbao 0 ordua bere diskoarekin, zorionak Kepa Junkera, bera izan da, bueno, diskorik onena Gaztea sariarekin, saria lortu duena, hori izan da goraipatu duguna, saria argi dago danok lortu duzuela. Eta Euskal Herritik kanpoko kontuak aipatu dituzunez, bueno, oraindik ez dugu aipatu, baina ikuste duzu hortzen bat postal dauzkagun, Laister aterako du goien artean bat, eta Euskadi Gazteak hortan parte hartu duzuen guztion artean, bi lagunentzako bidaia bat zozketatu behar du New Yorkera. Baina gauzak behar bezala egiteko aurrena hori baino lehen, azkeneko Gaztea saria banatuko dugu. Hori da kantu onenaren Gaztea saria. Eta gaurkoan, kantu onenari Gaztea saria emateko hemen, bi entzule behar genituen. Eta gaur, Donostiatik ari garenez, biak donostiarrak. Arkaitz Barriola eta Oiana Garzia. Zuedanan ordezkari bi entzule dira. Aupa, bikote. Epa, on. Ondo egiteak ez du balio, Saiatuko, Ondo doa. Bueno. Zuek zaret eta kritikoenak, ondo doa hau. Festa. Ez dakit beste galdetu, hemen jendea badago galdetzeko. Ondo doa? Nik uste baiet. Bueno, eta guri, a ver, kantu honenari Gaztea saria 89 ematea tokatu zaigu. Eta nominatuak dira? Bueno, etzakit taldearen zergatik ez. Jose Ripiauren, Kaiser Sose. Bueno, eta azkenik, en tu rincón, Doctor Deso. Eta irabazlea da? Etzakit, zergatik ez. Zergatik ez. Aupa, etzakit! Bidatoz, baina lehen lau ikusi ditugu taula gainean, ez da? Bai, eta zuka aipatzen zenena, bat Naparra, Leitzarra eta beste Hernanitik. Ereño zutik. Bueno, zorionak, Zergaitik ez zerbait esango diguzu, ez da? Aupa, Xabi, venga. Xabi, zergaitik ez? Bueno, eskerrik asko. Zergaitik ez. Etzakite taldekoa. Ez horregatik ez ba. Ba hoiek ziren sari guztiak, baina... Dena den zuebiok ez zaitez oraindik horti joan.
Ze, oain beste gauzat egin behar dugu, lehenago aipatzen aritu garena, etxoin gainera, hemen postal bat dago kanpuan eta denek aukera bera izan dezaten. Hori, aipatzen ari ginena, oraintxe aterako dugu, hemen dugun sorta guztionetatik irabazlearen postala. Gaztea sarietarako guk irratian eman ditugu izendatuak, hoiek dira jaso ditugun postal guztiak hoiek zenbatu, eta goraipatu ditugunak goraipatuta daude. Guztira 8 izan dira, ezta? Eta orain bat aterako dugu, ea nori dagokion, ea nori egokitzen zaion New Yorkera bi lagunentzat bidaia. Zuek nahastu lase, baina zuena ateatzak ez du balio, Bestela gu bio joango gara. A ber. Orduan atea zuena eta gu bio bueno, joango gara. redoble bat egin beharko, a ber, redoble. Listo. Nongoa da, izena, zenbat urte dituen? Irabazlea da, Maider Otegi, Prieto, eta ez du jartzen nongoa dan. Maider Otegi Prieto. Ez da hemen egongo, ez da? Maider Otegi Prieto hemen dago? Ba, ez dago. Bueno, ba, zaude lasai Maider hemen dago, benetan? Ez. Abarra jotzeko do hemen batzu, Bueno, bori, dagoela lasai Maider, bera bidaliko dugu New Yorkera, berak aukeratzen duen lagunarekin eta. Bueno, eta zuen eskarrik asko, venga, txalo fuerte hau ere. Entzuleak dira. Ai, zare egingo diogu, triste hoain, ezta? Itxaropena bagenuen, nire amak ere mordoska bidali du, baino ez da plaxarik atea. Baina badakizu horrek etzuela balio alare. Ez, non baitez. Bueno, ADN-aren froga egiten dute eta bidaia... Esperantza genuen guztiok zertxo bai lasaitzeko eta tokatu zaion Maider, benetan pozik eta alai eta dantzatzeko eta guzti horretarako, azken aldi honetan sekulako danbatako eman duen talde bat. Dantza ritmoen bila guazela, guazen eta ondo pasatu. Venga, guazen ba!
kantatu dutenaren izenburua, ondo pasatu dugu, ez da? Bueno, baina bagoaz, bukatu dugu. Jose azkar joan den hau, ez da? Agurra luzatzeko momentua da. Ezertan hasi aurretik gainera, eskerrik asko benetan aurten botoak emanaz parte hartu duzuen guztioi, zeu pasada bat izan da. Eskerrik asko bait ere hemen izendatu guztiak izan ditugulako, guretzat gozada bat eta ore bat hauet denak hemen egotia, eta eskerrako lemanaz arituko ginake bihar arte. Etorri, mesedez, izendatuak. Hori bai, nahiago genuke ja hona etorriko bagina ja despeditzeko. Eta eskerrik asko Donostia Kultura erakundeari gazte estena areto mundial eta bikaina utzi digulako. Horrez gain, izendatuak. Horrez gain baitere eskerrik asko benetan Euskadi Gaztearen izenean ETB-ri, hemen lanean aritu dan jende guztiari baitere, zer esanik ez, ETB-ko makila jagelakoei. Ilea txukundu digutenei. Ilea hori da. Euskadi Gaztean ere lan egin duten guztiei. Eta hori, eskerrik asko. Bueno, hau izan da Gaztea sariak 89. Mila esker! Ondo izan! Zer